Ondorengo saio hau ez da beste saio guztiak bezalakoa. Barreginez gero ez duzu medikutara joan berrik izango. Saio honek ondorioak eragin dizezkioke zure euskalduntasunari. Ez da kuriture lasesta edo telezinko jartzea. Euskaldunak. Misterio handi bat gara. Inork ez daki noiztik gauden hemen. Inork ez daki zein den euskararen jatorria. Eta inork ez daki independiente izango garen edo ez. Ternuako balerik handienak eizatu ditugu. Karlomagnoren ejertzito osoa garaitu. Eta hala ere ez gara txori batiegoak mozteko gauza. Izaera berezikoak garela diote. Hitz gutxikoak, kaskago horrak, astakirten xamarrak, eta ez dugula larruri jotzen. Eharki konfundituta daude. Ados, ez gara perfektuak, baina gure akatsez, nork egingo du barre guk baino hobeto? Bada garaia gure buruari buruz hizketan hasteko. Euskalduna naiz, eta zu? Saio hau ez da edozein saio. Aspertu gara, kanpokoen iritzi eta betiko topiko ez. Behingoz, euskaldunei buruzko iritzia, euskaldunei eskatuko diegu. Eta zein oberik gure buruaz aritzeko, euskal aktore, abeslari, kirolari, aurkezle eta bertsolariak baino? Bueno, hau, etxo zuetea, porque... Esperimentuetarako akuri bereziak dauzkagu. Dokumentazio lan izugarria. Kaleko iritzi freskoenak. Edozein zalantzarako YouTube. Eta gure buruaz barre egiteko borondate osoa. Hori ADN-ean etortzen da, ez da? Jantzi segurtasun uala, gai korapilatxu batekin gatoz eta. Nolakoak gara euskaldunok bikotean? Euskal bikotea fenomeno oso bitxia da, eta gutxi ikertu dena. Baina misterio guztiak ulertzeko sustraietara jo behar da. Euskal Herriko bikoteak nola hasten dira? Bikote euskaldunak lehen pauso batekin hasten dira. Baina lehen pausoa emateko moduak eta moduak daude. Bat, pauso zuzena. Ita, perurena bezala zuzenean harrira. Indarra ona da, baina 300 kiloko kalabaza jasotzeko arriskua daukazu. Bi, pauso lotxatia. Gustuko duzunarengandik 2 metrotara jartzea, baina zu ez bazauden bezala eginez. Pauso honek funtzionatzerako EAJak hauteskunda galduko ditu. 3, WhatsApp bidezko pausoa, lotxatientzako aukera, arrisku bakarra daukazu, dena idatzita gelditzen dena. Eta 4, pauso saiatua, tantua luzatu eta barriolari bezala bukatzea kostatzen zaienentzat. Argi dago helburua zein den, baina euskaldunok nola ligatzen dugu? Ni denetari ezautu dut. Denetarik ikuste duzu azkenian, ez da? Batzuk oso australopitekusak dianak, ez da? Oso bastuak. Trak, sartu muturre eta venga, nun baitea jun. Eta normalian hola ez dut uste gauza handiri lortuko dutenik, jendia bildurtzen duten horiek edo. Beste batzuk axeriak, pixkorrak eta emaitza epe laburrera momentukoa eta bilatzen duenak, horiek tabernetan asko ikusi ditugu. Alkizan ez dautu nian, 16 urte dauzkan. Eta karreron kantan bota ziren, ni hartu nian kartzi, eta bueno, bihar da, urrengo emango izurtu eta zoa, jazta, 3 seme. 3 seme. Eta beste batzuk dieselak, ez da? Edo dieselak eta pixka bat landua eta sentimentu gehiagokin lantzen dutenak prozesu hori, ez da? Baleike, euskaldunok lehen pausoan hain baldarra baldin bagara, auskalo nolako izango den gure lehenengo musua. Txarrena da, inok ez dut zure benetan ezer espliketan, orden ikustezu pelikuletan eta agua zabaldu bide, miniatara bide, ez dakizuna minutu aguante bide, ez una kaka. Musua zer dan jakin ere ez da, mingaina mugitu berzano, eso, sartu, eso, gantxe geldi, ez? Torden lehenengo mozue desastre bada. Egongo da lehen musua zoroitzapen ona duen euskaldunen bat, ezta? Bai, Hirurako festetan. Goatzen naiz, gaina goatzen naiz izan zela, galtzaba gero gaurreneko alde izkantzen ikun eunen. Hoi, taka, gaina goatzen naiz, plaza galtzaba gero behin azaldut, ze parra gintzizki hauen. Baina, egun hartan, konseitu ingen dunguk. Oso polita. Bai, gustatzen zitzaidan neska batekin, bere etxean, bere gurasoen etxean, bai, gau bat, bere gurasoak lo,
Eta lehenengo musu hori gogoratzen dut oso polita. Osea, nire bizitzan egon dian musuetariko politxena. Bai. Denek ematen dugu lehenengo musua, batzuena irudikatzea zaila izaten den arren. Aita, zu zenbat urterekin eman zenun aurreneko musua? Zenbat urterekin eman zenun aurreneko musue? Ez da ba, 16 urtekin. Hain behan du? Da zeinekin? Bueno, Mertxe izena zuen neska batekin. Mertxe, baina mengainekin? Bueno, eritze ze galdera die. Ja, beti esaten zu konfiantzan kontatu behar ditugula gure arten gauzak. Mengainekin eman zenun bai ala ez? Bueno, bai. Que fuerte! Da ez izun nazka pixkat eman? Ez, zer emango ziten. Baina oso polita izatzen, bueno, pixka bai. Ta gustatu zitzaizun? Bai, bueno, zure amakin gehiago. Amakin? Amai musuk ematen zen izkion? Hoxe, ematen izkion da ematizkion. Que asko aita, ematazu! Asko aita. Jakin bardezuna da, aurreneko musu ematezun gareien. Gozatu bardezula, lasai otea da importantena. Aita nik ja eman dut aurreneko musua. Bai? Bai. Ta nola izen dago? Motietan aurrenak Mikel, tansketan aurrenak Ane. Batxu jopoi erretzen aiz aizu aita. Argi dago maitasuna euskal tombola bezalakoa dela. Askotan jokatu behar da taxuzko zerbait tokatzeko. Eta euskaldunak nekez ahazten du bere lehenengo kalabaza. Konfiantzai igual kalte egin dit, ez hainbeste kalabaza ez gaztetan jasotakoak. Zea, kalabazan baratza guretxuzun barran golden zan, golden salafista zan. Sortzen zan horrelako marea moguko bat, bueltak ematen, da dantza eske. Hola juten ginean, igual ikusten zenunan urrutin eska bat, eta ja kalkulatzen hasi bartzen nun ja diagonala itxeko poliki iristen zinaneako, eta bailaz, zio no, eta askotan kalabaza jasotzen genituen. Kalabaza, bueno, azpitiara izan azpitiara gute ditxan togi bizan da, ingo dugu. Egun eskatzeiz joan da, bate bai izan zemazun, jazta, atzaldi nuen. Euskaldunontzat gogorri baldin badago, kuadrilaren aurrean bikotekidea duzula aitortzea da. Nola hartzen du albistea gure laguntaldeak? Hor ebaluazio komite bat edo biltzen da, ezta? Hau ja gutxi ikusiko jau. Holakuak nik uste dut esaten diala, ezta? Hau ja jundek. Hombre, kuadrilekoak gehien bat igual kanpotia, datorren eskiri bekitze gehien, ezta? Eta gara, como... Está buena, Horti gazte gara. Eta gero horti magia da, zautzeko, gero horti, kaixo da, zen mogu da, han eta... Ordu, gero, lehenengo... Zenbait gauzatarako independiente xamarrak gara ba? Orduan, nola eta noiz hasten dira bi euskaldun suelto bikote izaten? Hori nik uste dut ez dakit inor. Ez dakit inor, noiz hasi zineten eta noiztik kontatzen da. Zein da, lehendabiziko ikusi ginen eguna, lehendabiziko mesua, lehendabiziko musua, lehendabiziko... Ai, hasierako txoroa ize hori. Baina zenbat irauten digu euskaldun hori hasierako maitemin itxu horrek? Ze, 2 urte? Ez dakit, Ez dakit zerbait botatzear, Ba horrek irauten du, elgorriak irauten duen adina gutxi gora bera, ni gorri gainera grazia egiten dit eta barre egiten diot. Sentimentu horri. Asko, enamoreta zaren nien enamoro izara, zure zentzu guzti deko zuzare sartun de hau. Emoten zu hosti bet farolari buruaz ez dut ardure, hori barrere motu batzu eta mingi batzu jasasun enamoreta. Claro, hori tarti izango ditzik ez da, kontutu esanetik enamoreta zazula, kontutu esan arte esazula enamoreta, ez? Nahikotxu. Hau ba misterioa, eta ez ezkioko ama Virginiana? Bikotearen lehen pauso ez gehiago jakiteko, goazen kaleko unibertsitatera. Ordu gutxik denboran da etzak musu jomaten. Ez du lagatzen da. Bai. Amai. Bai. Riko. Oso, nahi kalarria. Oso polita. Paseo nuebon, Donostin, atxe bastar batea jonda. Oan ez txego lengo alotzik, oain berdintasuna zio. Oye, me das un poquito fuego y tal, ya.
ja sartzeek asuntuan. Arri maizu. Riko. Bai, katoai eman nion. Mantxi zenazu. Errenteko festetan. Bea ez da akordatuko, baina ni bai. Bea moskortuta ongo zan pixkat. Ez nagula ondo gotzen. Guai, Andre gaila bakarrik gilean. Nik nire txakurra eman nion. Eta oso apasionantea izan zen. Txiki bat eman nio gaina. Eskondu horretik, Con el mismo hombre. Eta behin lehen musua eman da, onartu dezagun. Bikotearena letra txikia irakurri gabe sinatzen dugun kontratua da. Fideltasuna mendira joatea bezalakoa da. Gailurrera pozik iritsi orduko uhartu zara mendiko botek joaneteak estutzen dizkizutela. Ai! Botak kendu, hankak errekako ur freskoetan sartu, eta osori bustitzen amaitzen duzu. Bai, mendiko botek hor jarraitzen dute, baina ohartzerako itxaso zabalean zaude. Estadistikek diote, 10 euskaldunetik lau desleialak izan direla noiz bait. Izan ere, hori gertatzen da fideltasunarekin. Mendiko botak estutzen sentitzen dituzunean, oinak freskatzera sartu eta urak eramaten zaituela. Izan ere, besteekin alderatuta, fidelagoak algara euskaldunok. Ez zago, nik guztut euskaldunen nahiko kabroi gara horretan. Da, isilien, gauzasko egin direla. Ez dutzet garrantzi berezirik emoten, nik segitzen dute bikotien zorizontasunien sinesten, nik ez dut uste bereziki fidela garenik. Ez dut sinesten. Inor nigaz euneko fidela izan danik, eta ni inogaz izena zenitaz. Esaten duten ez? Nire laun baten launek, residentzien ditu lana, ez dakit genetikan, ez dakit desailetan, eta daude momentu batzuk nun analizatu behar dian umean adenia eta bartola, eta askotan gertatzen omen dira ez ustekuak. Zeratik izan bergaituk monogamoak, ez? Osea, fideltasuna badao, bai, fideltasuna, bai, baina fideltasuna oin arte Kuban ere egon da fideltasuna eta oin jatziok, fideltasunik. Nio, adar jartzaileak gara beraz. Eta eramatearen kontu hori? Euskaldun honak aldaki zer den jeloskor sentitzea? Bai, klaro, bai. Batzutan sentitu naiz jeloskor tontakeri batzuengatik, da como, zelako lotxa, nola esan oain, honi nagoela jeloskor, dagoelako hitz egiten ez dakit norekin, dala tontakeri bat, eta baina bai, gertatu zait, ez? Bai, eta gaina oso jeloskorra naiz, eta nik ez dakit hori ere sendatzen dotedan gaixotasun bada. Igual akaso urtekin ikasten duzu, bai, beste erabateak kudeatzen edo, tamaina hartzen, ez? Baina gaztetan ere, bai, zeloekin ere asko sufritutakoa naiz, eta gainea beti ere, beti izkutatu nahian, ematen dut zeloak sentitzea ez dela gauza bat, ez? Ongarria edo naturala, eta... Nik hori sentituko banu, nire buruari kontra egingo nio gehiago, beste inori baino. Eta baina, zorionez, ez diate motibo handirik ere eman, baina txotxolokeriak iruditzen zaizkit asko. Gaixotasuna dira horiek. Argi bili, lokatzetan sartzen ari gara eta, baina behin zikintzen hasita, euskaldunok barkatzen aldugu desleialtasun bat. Ez nik ez dut barkatzen desleialtasun bet, ze nik ez dut egin. Lehenengotako gogoratzen duena eta disgusto esente mantzizkiana pili guztat izan zen. Adar gintzata zaila. Arre edo oso, baina lardaizkan ez aitzea. Ze, asko ikustea, barkatuko izut, geho beste pixkat, eta aldala benetzat erabaki bat hartu eta horrekin joan aurrera, irauteon bitarten nintzen. Antza denez, adargintza ere herri kirola da, Euskal Herrian. Ni lagunetek esaten dugu, ameti 5 kilometrora ez dira adarrak. Orduen, bakotxak bere ikuspuntu dugu adarrana, eta beste batek esaten dugu, si no hay penetración, no hay cuerno. Es que... Ados, oea da aldapeko sagarraren adarraren punta. Baina noiz hasten da Euskalduna bikotekideari adarra jartzen, Imaginaziotik bertatik? Ez dekogu ametzerotik hori pegamos, hombre, no me jodas. Zuke nik eukineike, oin ibili neike persona bategaz, eta
ez dute morborik sentituko beste bategatik, oza, ze pasetan da, 12 urtetik 37 gari kontzertuen ikusi dutenin kuleroa guzti dutez, da oin pare jiukiko telako ez? Hombre, horrek zego zentzurik, ez? Aizue, ba aldakizue 21. mendean adarrak jartzeko modu berriak ere badaudela? Nik etxetik kanpoa pasatzen denbora asko, orduan, telesail bat ikusten egiala, eta hemen asteburue pasa, 3 kapitulo ikusi, eta puntu berdinen bilok. Bata hemen gelditzen eta bestea Sevilla dihua. Eta nahi bihar gauen, atzo kapitulo hori bukatu zen ba, mekago letxe. Zingo, ikusiko eta ez diot ez zer esango. Ostra, nik ikusten baldin bat telesail hori eta gero berriz eurrengun bueltatu eta kapitulo horretatik hartzen baldin bat ez zait ateako bapaten notau ingo zait horpegin nik ikusi indetela. O ez, o bai. Bai hori ixe plaza hola. Baina zehazki zer da adarrak jartzea? Noiz hasten da desleialtasun bat? Hau zure alda? Zure alda? Ez. Orduan zertako galdetzen duzu. Ja. Ta hau, zuk zertako behazu hau? Azkazala mozteko. Oire esplika oin behar aldizu, Aitzol. Baina, a ber, horrek ze esan nahi du. Nik emate izuten egin ez tala nahikoa? Ez dauke zer ikusik. Aber, zuk bazkaltzeko ezaltzen du nahikoa lente jakin daleatzakin. Bai. Bai, ba orduan zertako jandezu txoixo egozin pintxoa bazkala horretik. Oi, ez badezu behar. Behar, ez? Baina horren bizipoza mate. Hoi da, ba, ahi ez da. Ja, baina, a ber, honekin bazabiltza, hoi izalda, fideltasun falta. Masturbatzea fideltasun falta? Osea, nik hoi erabiltzen deten bakoitzen zuri adarra jartzen nahi naizela esan nahizu. Oso bakarri falta genuen. Zuri ze importa daizu ni intimidade naunen, zer da, ze zulotatik sartzen deten. Nola ze zulotatik, baina ze esaten naizea, ze... Ne bakarra ibiltzen uste jazu ba? A ber, Aitzol, nere intimidadea nerea bakarri da, bale? Fideltasuna, gaina fideltasuna sobrevalorauta dau. Fideltasuna da una xugalde bezala, oso ondo ikusita dau, baina aspergarria da. Zuten izatik ez testu eskatzen behar dezuna. Nik emango izut. Aitzol, ez dala iguala, hoi vibradorea da. Ta? Beida ni nola vibratzeten? Bueno, favorez. Beida nola vibratzeten nik. Favorez. Ez ikusten. No, beida nola vibratzeten. Beida nola vibratzeten. Ez gustatzen nola vibratzeten. Ei, ba adarrak ez jartzeko honena harreman libre bat planteatzea da. Eta estatistikek diote, 2 euskaldunetatik batek planteatu duela noizbait harreman ireki bat edukitzea. Ez da normala bilatzen. Eta gane betzatzen dut zaila zango dela horrelako bizitza horrela eramatia, ez dakit. Plantio, bai, eneko igual, sortu da mutilek, hostia, gero zer, neska gertatzen ezetz, da zer, esatezu, neka bendio, oba 2 baino bat. Nik uste dut, orain nuke planteatuko, beste garai baten planteatuko nula, ez? Edo planteatu halko nula, edo... Eta ez orain, nik uste dut, hemendik urte batzuk barru hori egunerokoa izango dela, egunerokotasuna izango dela. Bai, sinisten dut, hala izango dela, bai. Ez zait enpresa erresa iruditzen, kostatzen zaigu, ez? Igual, akaso, ez, urten poderioz ikasiko dugula, eta inor ez dela inorena jabetzea hortaz, eta bate daki, akaso matxismoak eta bera ingo gara beten nik ez dakit. Alarenik oso gertuko lagun bat badet, lagun hori hemen horitz, estadistikak kumplitu dara dioke. Eta are gainea, praktikan jarri du, Hortan nahi da, de hecho. Eta, nik uste ondo da bilela, nahi? Berriki egindako inkesta batek dio, 3 euskal bikotetik bat internet bidezko plataformetan sortua dela. Baina gailu berriak, onuragarriak aldira euskal bikoteentzat? WhatsAppa adibidez? Ez hori, norbere burue tortureti da, mea jenti goten da begiret ezatetzuan nintza, konekt eta egon zorat ez duztezu hartu. Bueno, borben jabakizu ez dut lagurixen hartu. Jazta, onaino irakurri nahik. Segun nola erabiltzen dezun. Zatik hor WhatsAppa, nik uste denok ikusi dugula gure burua, momentu batean, ez? Idatzi duzu mezu bat norbaiti, eta ez dizu erantzuten, ez? Eta dagoen linea, eta kriston kabre hartzen duzu, ez? Ikutxu beharra da, hitzein eta oidena, baina, bueno, askotan idatzi ze gautzeko beto eta dena esan litxezke, eta ondo, gu behintzat, erabat horrekin otxo izan gehiago magina eta dispasatzen zaigu festa atea, eta
Eta launen batekin jatxeaka baiko ala ikusi eta, ara, horrek, noiz ligatu ba, noiz indu ba horrek ez zer da. Nun baita etxeko lan eginda. Ei, eta orain inork entzuten ez gaituenez. Bikotekideari dena kontatzen aldiozu? A ber, dana ez. Dana esan gurote, badakizu zeuzen txakola guztetan. Ez, igual txako guztetan, lavadori 60 gradure ipintie, koño. Da ipinin zu, zezera konturen du, bako izan duzen, bizi! Ez hori da tontakeri bat. Osea, ez zaude enroiatuta munilarekin, ez zara konfesatu behar. Osea, zure bizitzan mantendu behar dezu zurea den zerbait, ez? Dena ezin da kontatu. Dena ez. Ez da beharrik. Gezurra ez diozu esan behar, baina dena kontatzea... Ez da beharrik dena kontatzeko, inoi. Dena ez kontatzea ez da gezurra esatea. Hau da kakanastea dauna leialtasunan gai honekin. Ea YouTubeen zer dioten? A ber, geratu mesedez trena botak egiteko gogoa daukateta. Zuek, gezur asko sinetxi dituzue, ez da? Euskalduna, beti, bikotean ibiltzen da. Ai, ederki kunfunituta zaudete. 3 euskaldunetik batek bakarrik dauka bikotea. Euskalduna, bizitza osorako entregatzen zaio bikoteari, Kasiano baino itxuago. A ber, ederki kunfunituta zaudete. Euskaldunen 52% onartu du bikotetikan kanpo beste harreman bat izan duela bikoteari ezer aitortu gabe. Ja, behin ezkonduta. Euskalduna senarrebe mazte leiala da. Leiala! Leiala, a ber. Ederki kunfunituta zaudete. Ezkonduen 23% onartu du izan duela beste harreman bat bikotetik kanpo eta ez du onartu. Nola? Ja, euskaldunak ez du barkatzen adarrak jartzea. Guztiz konfunituta zaudete. Euskaldunen 27% bakarrik utziko luke bikotea. 73%ak ez! Ja, hoi lanak, bikotien bizitzia. Izan ere, bikote bizitza Euskal Herrian batez ere etengabe erabakiak hartzea da. Oeko zeinaldetan loegi. Txakurra, katua, edo perikitoa. Pagadi, edo gurrutxaga. Herri txiki, edo salvados. Aurrak, bai? Ala ez. Furgoneta trafika, edo California. Baina izue, ez alda erabakirik zailena familiaren aurrean bikote aurkezteko une hori. Kriston pereza emate dute. Bai, nik uste lehen eramaten itxula hori baino be. Oin da, ez dakit, egunen batean, bai, ez ere egin beharko gu, baino, dejate. Nire kasun oso hola haitzen baldin badaude, oso onak. Baina oso amona, sukaldari, ona duen neskak eta tokatu zaizkit eta oso ondo. Orokorren onak, baina ama batei zeitun notatzen diozu adibidez, zure bikotea gustoko dun, ez du. Nik izan dut bakarra. Eta kontrako faktore bat edo bazion, oso jatorrak denak, atxa herrioxarra. Eta gaztelera ditzaitezuna, noski. Orduan, akordatzen naiz, etxea sartu, nila hoi burun emakila, por supuesto. Lehenengo gauza esan zian azan, ensalada nola gozatzea hoten honik. Eta esan zuen gutxera era, ensalada con aceite o vinagre. Esan zuen oso, eta orduan, nire lehenengo erantzuna izan zen. Kao, ingurukok deskojonatzen, eta orduan ja gaizki hasi ginen, baina gero pixkanaka, uare konkistatu genuen da ondo. Kontua da bikotekidea daukazunean nonaitik datozela aholkuak. Zein da Euskal Herrian bikote bati eman dakiokeen aholkurik onena? Bikote baten asko laguntzeu lagajilasak. Lagajilas gauza erra da. Bai, horretako dago rumba.
Hoi bakeu, oso importantea da. Banek ez daukaturik. Bakiz zen bat disko, hoi da egia da, ez da bai da asko kendu izkiu guri horrek, asko laguntzeu. Ni hortan izen hau self-made man. Neure kabuz, neure buru indeko. Ni hortan izena beti neure probatzi gustatzen zitek eta zer da nola, hau etzea gustatzen, hauei. Horren, aholkuak nik hortan etzia, nik galgo giztia hartzen. Elkar bizitzaren erruz, bikote asko kamaitzen dute psikologoaren konsultan. Beno, bada laguntza beste norbaiti eskatzen dionik ere, irautza adibidez. Atxaldeon, Josimiel. Etxeko kontukin oso preokupatuta nau. Amai horrek, nire neskak bakizu, oso musika raroa aitzeu. Bai, raroa, baina raroa. Musika, nola esango nuke ba, espainola. Bai. Espainola, Josimiel, ondo atxuzu. Espainola eta gainea zein da, Isabel Pantoja. Aber, nik ez dut esaten Linton tauna atxu berraukenik, osuta garro, aber, nik neonire, naiz oso radikala. Baina, zoze, erdibideko zoze izangoa ba. Gaurko izaharki hasi dugu. Francisco Alegre atxuz. La gente dice vivan los hombres cuando le ven torear, favores. Baina, ze esaten nahi gea. Bizida honek eze pentsatu, gainean volumena tope jartzeuta. Ontako eskonduan nintzen euskaldun batekin, jode? Jakin izan manu, Badajozko Isabelekin eskonduko nintzen. Espainola zan bai, kastellana, baina ikusi behartzen dunaren eskotea. Hara zeugan titiparea, dios, baino ez. Zamai horrekin gehatu nintzen, euskalduna dalako. Bai, bitxintxeta dauzka eskotian, baina euskalduna da. Bai, eta irailetik apirila franelazko kuleroak ez ditu kentzen, baina euskalduna da. Euskalduna, baina eski Isabel Pantoja itzeu joder. Hortako eskonduan nintzen euskaldun batekin. Baina misteriorik handienak, ohean ematen dira. Esate baterako, euskal bikote batek nola erabakitzen du ohearen zein aldetan lo egin? Ez que hori ere itxerin beralda ba. Ni hemen bizi nintzen lehendik, eta nik nire lekua baneukan. Orduan, nik hori ez dut aldatuko, ez? Aizu, nik hau, zudurra daukat, bai, hola gartzen ba naiz, itxite zait. Eta beste aldea jartzen ba naiz, orduan, nahi eskubira eta zu eskerra. Hala zera bakien du, ditau. Pasante hori bat. Bai, pasante hori bat. Esaten zuna, nun eta gu ehiztari bezala, beti eta babesle bezala, beti aukeratzen omen dugu atetik gertuen dagoen toki hori. Bai, nik uste gizonak eskubitan beti normalean oheari begiratu eta eskubiko aldean. Besarkatzeko zerbaitetago... Lehizazulon ez ginen zokoan egongo ginen antxe jaka. Makila presta hola. Alde batetik, zurrunga iken dut. Orduen, niretzat inkomodoa beste bategaz loekie, ze badakit berentzat desoroso izan lehikela. Baina beste alde batetik, niretzako bizitzako plazerrik handitzen dutanekoak diagonalien loekie da. Soltero zauzenin, narro gotezunin, nora jauzti zaren, aixe? Eta ezkontza kontuak? Hori bai burua ustea. Topikoek diote euskalduna elitzatik eta zuriz ezkontzen dela. Aldatu ote dira gauzak? Gure kasua ez da normaloitakoa, gu Las Vegasen ezkondu beha. Elvis batek ezkondu gaitu Las Vegasen. Aurreko udaran ingendun bidaia batan estatu batutatik eta bar eta hola, esan genuen nahizu. Las Vegasea guazen frikada kompleto. Ja, behin baina gehiotan hitz egin daken daukan hau, Eta hoxe, zertifikau bat erosi, $37, hango batek jartzen zaitu zean kapilan, bankuk eta dauden, banku kutsik, klaro, kuadrilakuk eta ezin eman narea, banku kutsik, altare moduko baten paren antxeni tonto, eta baten atetik sartzen da Elvis, kantatzen, love me tender, kantatzen, hartzen duen atelia, nire anaino ekarri, jaka eta antxe bilok, Elvis jartzen da zea baten, gaina kontratatu dauzkazu 3 abestiko paka Elvis kantatzeko, eta gero hango, zea batek, konzejala izango balitz bezalako batek, harek egiten du ezkontza, gero Elvisekin argazki batzuk atea, eta venga, etxe. Las Vegasen ezkontzea? Ez aldago beste irten biderik? Nik uste dut hasi bargela fase baten separazioa promozionatzen. Latza botei gatutxak! Onartu dezagun adiskideok, Euskaldunon artean aparteko ikerketa bat merezi dutenak, ezkondu aurreko despeditak dira.
Onak, oso bajoak, oso ondo pasetagu. Sevillan ajantzita Logroñoa junda... Hasta nik guk gehiago despedidu barik. Osa, bera tipoa faltetan, da, gehiago. Bai. Claro, juntetako eta bintzeko, baina, cuidado, ez da todo, ez dago txarra. Ales, ez ala izurruti egi joan. Erabaki garrantzitsuak hartzeko, kaleko universitarioek lagun gaitzatela. Pitxurri negia. Goxo. Maitia, eta erdera zeatatzi, debaztuan kariñore, bai? Angelita, bai, oso romantikoa nauke, Bai. Hombre, normalian esaten dit, hori, umore txarra dakatela eta hori, baino hori, piropo bezala. Jode, ke mala hostia tienes, eta horrela, bai. Maiti, eskezin. Eta ni txurrino. Hori ez dut esango. Hola, Kari. Txatarra. Goxo. Este bandata. Ez da bain zaila ondo eramatea ez da? Ja, zakurran biolinak. Elkarrekin bizitzen hasi arte, ordun asteiak komerik. Euskal bikote askok bata bestearentzat eginak dirudite. Baina maitasuna, benetako maitasuna, gatazkatik sortzen da herri honetan. Kontrako poloen erakarpenetik. Real zale bat eta atletik zale bat. Dultzainero bat eta gau pasero bat. Bertsolari bat eta idazle bat. Olentzero versus errege magoak. Edo esnebeltza eta bizardunak. Hori bai, euskal bikotetan maniak dira gatazka iturri, ala ez. Lehenengo mania da parejarekin bizitzea, zait bat ere gustatzen. Eta da, jaten ari basara lehenengo zure plateratik gauzak hartzea. Zan daiteke, bat, bai, baina hori badaude batzuk taka, eta gero beste gauza bat, eta gaina kabreatu naiteke pilo bat, hau egiten bidate, eta da. Jan zerbait, ez atxalak edo, patata batzuk, edo jaskua, edo ezurrak eta atxalak nire plateran ustea. Jentik dekon mani hori kojinek astintzeko ez dut ulertzen. Kriston folloia montatu dezaket hori egiten badidazu. Eta gero ez zait bat ere gustatzen eskuetan musuak ematea. Dago jende bat, zergatik egiten dute hori, ez dut ulertzen. Ez zait bat ere gustatzen. Ez dut ulertzen. Kojineri holan, txaloa joten, zer da hori? Nik oain arte sekula santan ez dut komunen esitak egin inorren aurren. Oain bai, beti, abai, oain bai. Eta inkluso izan daiteke gauza politia. Kao, etxen komun bakarra baldin badao. Ia derrigor, askotan. Baina manioek kanbiatzea eta esatea, bea, hau nire aportazioa, parejan alde. Horrela hobeto, etxea garbitzeko eguna iristen den arte. Antzik askoak eta gorde trintxeran. Bueno, gue ama beti izan du, txukuntasunek ikiarri izan nahi dula, eta espailatzezpaia horrek alduko gaitula. Lavabajia esan. Errasko, hortxe do. Lavavajillas. Mentxe, irupixu, earki, programa tal, programa cual, más exhaustivo, menos danetikan. Orduan. Lavavajillasen zehose sartu horretikan, zeatik, inbertatan aklaratu, iaia garbitu arte, askan, zeatik. Lavavajillas. Lava, no abrillanta o repasa, o ez. Amako mizitek oso maniotia. Gizon nahi duk, txerritegi baten biziko entxi. Ez dakago arazorik, nik ez naiz oso garbia, eta... Ez la hostia, ez la hostia. Zaldiaz, igarbitzeko garaian Mexiko! Hasiko aizta? Ez dago euskaldunik, etxeko lan guztiak gustatzen zaizkionik. Kristala garbitzea. Zai bate gustatzen. Gutxien gustatzen zaitena, komunarena,
ez zetuzte hongo danik, euskaldunik edo alemanik komuna garbitzia gustatzen zaiona, ez da. Gezurra ematen baldin badore, nahiagoet komuna garbitu, sala eta garbitzea baino. Porque komunen erresago identifikatzen dut nun daun garbitu beharra. Nik gestiat basura. Nik isegitzen diat erropa laboran zatuan, neus hartzea gara laboran, plantxau batez, etzin da gustatzen. Plantxau hortan Andria honak. Argi dago manien erruz bikotetan beti jasaten dula batek bestea baino gehiago. Beti. Karkaxa eta zikine, ke asko. Ez du lehixilik iten ez aldakizu. Goxo gaudenean dena da ederra. Baina elkar bizitzan hasten dira arazoak. Usainak, o txarraroak. Eta batez ere, zurrungak. Ni izteaz zurrunga egiten. Izteaz zurrunga egiten. Neuk, zurrunga neuk. Animale bat elez. Ez dau txarrerik hemen bueltan, nire modu da benek. Topikoek nahi dutena esango dute, baina euskal bikoteak ere haserretzen dira. Baina, zein da motiborik ohikoena? Guaine kuadriakoa fai aldakazu. Beharroa da, ez da? Pasatzen da, utzi zapatilla batzuk gordeko ditu. Pasa egun bat, zapatillakor. Ez ditu gordeko? Pasa bi egun, zapatillakor. Jo, eta kontuatzen zapatilla gorde behar daudela? Ze uste zenuen zela enamoratzia? Silan eserita gitarra jotzia? Ea YouTubeen, ze aurkitzen dudan euskal bikotearen gaiari buruz. A ber, zer gertatzen da azken aldian hemen? Batio, nago superraiatutan ere bikotearekin, baina zinezkoa da usteko unea aurkitzea. A ber, guztiz konfunituta zaudete. Bikotea ustea posible da, eta ez posible bakarrik. Oso erreza. 5 aukera daude. Bat, ausartaren aukera. Tio, ja nazkatu naiz, ala, bapo, aio, agur! Eta ateari danbateko bat eman. Ala! Atormentatuaren aukera. Etzarazu, ni naiz. Eta horrelakoak esatea. Mikel Marquezek gehien erabiltzen duen formula da. Broiaren aukera. Gezurra bada ere, beste bat dagoela esatea. Bera baina hobeto musukatu, maitatu, miazkatzen duena. Bizitza hobe batengatik uzten dezula erakutsi. Jasta! Koldarraren aukera. Frigorifikoan notatxo bat utzi eta kirzikistanera alde egitea. Hori bai, gero ez zintzara sekula itzuli, Koldar azkarraren aukera. Kirzikistanera joan beharrik ez izateko, koldarrak erabiltzen duen aukera. Naita dena gaizki egin. Erregetako opila natazkoa gustatzen bali mazaio, eraman kremazkoa. Galtzapitioa gustatzen bali mazaizkio, kampanoloak oparitu urteetan, bera ustea zu. Hala, jasta. Gauza gutxi daude bikote bat haustea bezain gogorrak. Euskal Herriaren historian ezagutu ditugu bikote bat haustea bezain kerrakateko gogorrak. Txiskolaren amaiera. EAJ eta EAren arteko zatik eta Arnaldo Otegik korbata jantzit zuen eguna. Takolok tirrix eta porrotx utzi zituenekoa. Edo Joseba Sarrion handiak Osaba Joxeren antzazuela ohartu ginenekoa. Hausturak eguneroko gi bihurtu dira gurean. Oraingo euskal bikoteek lehengo baino gutxiago irauten aldute. Azteko emakumeek etxetik kanpo lan egiteulako. Ez dakit, igual euskalduntasun hori galtzen ari dalako, edo mundu globalizatu enten sartu eta beste balora batzuk kontuan hartzen ez ditugulako. Krisisa etorri zean ediken, ez da inorra sepatzen. Ordu bai, banitxiak.
gunai, bueltako aiz, eta nola daude, mondianak nola daude, hoeto, ez. Azkenin, enpresa dala, hau enpresa dala, hoi enpresatik gutia. Enpresa dala eta 6 enpresan, cojones. Adi honi, estatistikek diote bikote gehienak opor garaian hausten direla. Kanpina ezin montatu, sombrilla ezin sartu, harritzeko alda. Hor, hirugarren egunen ja, pim, pam, pum. Ez dezu ondo jarri sombrilla, bakaua, diago, ditan. Gauzer gauzakin ja txispatera, eta gero etxea etorri eta pum, pum. Ez dezein maleta, zein hemendikan. Horregatik nire eskoten oporretan. Eta kontzertu egin guz, claro. Por si acaso. Baspa. Bufa, ez da gozoa bikotekidearekin haustea erabakitzen duzun momentu hori. Baina nola esan? Brausta bota? Taktuarekin, nola prestatzen da terreno? Ba, lehenengo eta behin galdetuko nioke, zuk Skype baukezu? Haustura ez da hola. Hausturari ez da hola. Hori dek burun da ona. Nun bila huego beto, etxin da huegena baina. Ez dauzet bikote bat, asuntoa nahiko gaizki, ilun xamarrotez joan edo, eta erabaki zuten arre edo oso, Hau da, jarraituko dugu edo ez, erabaki hori hartzeko gaztelu gatxea jutea, Tolosatik. Asuntoa da, jungo zea gaztelu gatxea, han negoziatuko zu, baina geho, bueltako kotxeko ordu bete hori, baina arrankatu eta segi, Tolosa, venga. Orduan, aldala nik uste komeniko litzatekela, intimidaden, hombre, eta aurrez aurre, Julen. Mobilak eta txoakerik utzita, hainbeste talentu bauk. Nahonik, Bai, ez zait tokatu nahi, Une zailetarako ordea ez dago euskal kantu eder baten laguntza bezalakorik. Saldiaz, hasiei. Zure begiek ene maitia, badute bier dirdireztia. Agur, xuberua, adibidez, eta abesten ez bitarten etxetik alde egin. Koldarrenek WhatsAppez, poetek gutun bidez, itxuek brailez, eta errenek bailez. Nola hausten da bikote bat Euskal Herrian? Gaur egun igual, bideo batekin igual, bideo eta WhatsAppez bialdu. Edo Facebooken igo, ez dakit, gaur egun entzuten dian gauza guztiekin. Ai, zu bai pajaroa, tutxa. Euskal Herrian zorionez edo zoritxarrez garaiak aldatu dira, eta bikotea usteko moduak ere bai. Eneritz! Ze! Eneritz usteko iten nahi zena eta guazena faltzea. Ez eta faldu behar aita. Baina mobilekin da zertzabitza, utzi trasteo iguazen. Zauketela gozeik aita Mikelek utzi gin lau, esketzen teatzen niñoi. Mikelek? Baina noiz? Guantxen? Nola guantxen, gelatizatu zeta. Bai, WhatsAppez utzi nau. WhatsAppez utzi zeta, aber, baina oizek gizon klase egiteu. Baina beste garai batzuk dia, jazteu pergaminotan idazten. Ai, bueno, lasai tiki, espageti batzuk ingo izkizun. Ez eta faldu nahi, ez den telebiziosun gehiago jango. Kaneloi batzuk, dagazta tarta. A ber, aita, ez detela jan nahi, inoiz. Ez dezuen denitzen ala, dena ez da janarikin konpontzen, Babarrunak, olki pixkatekin, eta brownie txokolate, osoa. Vale, oi bai. Nio disgustua jangoete. Eta brownieri jarri helatu pelota bat ondon. Hau dixamarra. Zea, nola esan, hitz egin behar dugu, Gure barruko Lizardi ez alda poeta kutre xamarra. 25 sentimogatik, bota bikotekidea uzteko esaldiak. Hortiste bat aurreko baten, no sos vos, soy yo, que te pilla un asco de la hostia. Aurreko baten entzun eta kiston grazia intzian. Etzea zu ni naiz, bua. Etzea zu lavavajillasa da, adibidez. Ez dago besterik, Ez dago hirugarrenik, baina denbora behar pentsatzeko. Denpori ebiot pentsetako. Zer pentsetako? Da nire preguntie. Zer da pentse bizune? Ez dia zu ezer aportatzen. Hori da, betu. Osea, zer da, makinie. Ilusioak barrezteko makinienaz edo zer nazi. Bueno, mesedez. Halako bat entzun baino, hobe bakarrik bizi. Seguru? Izan aldaiteke euskalduna zoriontsu bikotekiderik gabe? Bai. Bai, dudik gabe, hor kaso badare, gaina
Niri grazizea ekin dozti igual, segun zekirotan zauzen eta holan, eta hemen herritzen berritzik ize da eta holan ez, orduan, jendik esatetzu eskezuk, maita zunin ez dozu eukizu berterik. Nik ez dut eukizu berterik! Kariño, 16 urtetik mutilar dinega zabiz, nor da ez duen eukizu berterik. Ba, aldago argirik tunelaren amaieran? Goazen unibertsitatera, galdera batzuk egiten. Bai. Egunero. Maite zaitu mian maik, Granadakoa nahi. Ikusi jaziok, behar egiten duten lanakin da nire zea guztiakin, etxo ezaren, oiek lehen noituan, etxegetan bakarren batzuak ibiliko jori, baina nina oso jetakoa, maitia eta zea eta imusteke joiek eta. Maite zaitu, etxorri. Ez, esate maiat, ez. Bai. Nik bai behari, baina behak niri benerez. Pila maite zaitu. Nik egia maitea. Asko, inamoratutan atxogen Andriataz. Egina, zai bat kostatzen hori zatia. Maite zaitut. Zu ez, Goxo. Agilita, asko maite zaitut. Eta nirik bai. Austurak eta azturak. Gauza bakarra dago argi. Hemen eta Tanzanian bikotea zaindu egin behar dela. Ez dago zalantzarik. Bale, bikotea zaindu egin behar da. Baina badira zaintza mota batzuk, bereziki aproposak ez direnak. Bat, gurasokeriazko zaintzailea. Bikotekidearen gainetik jartzea. Hori egingo nuke, esan ordez, hori egingo dugu, esatea. Bi, zaintzaile astuna. Ondo altzaude, zerbait behar alduzu, eta antzeko esaldiak egunero orduro erabiltzea benetan behar direnerako gorde ordez. Hiru, zaintzaile hotza. Egunerokoan, bikotekideari zer moduz triste bat galdetzeko gauza ez, eta gero, ordu erdi berandutu delako ertzaina ireitzeko kapaz dena. Eta lau, zaintzaile baldarra. Teori asko bai, baina maite zaitut esateko gauza ez dena. Por cierto, Euskaldunak erabiltzen aldu maite zaitut esaldia. Ez, gehiagi ez igual. Bere alde onare badu, hoi alperrik ez dugu ibiltzen hitzoi. Esate deunen esan nahiko, zauzte sentimentu serioa sentitu deula. Ez, da ganera uste neban kriston romantikoa nitzela, ni romantikoa. Eta zazten handire, zu romantikoa, zu kanoa goza, tio. Zu romantikoa, zu romantiko horik ez ebe. Ez. Zeratik ez? Nire fallo handi jar, hori konfesatu beharra dakaz, baleikela hori zatia. Ez izu esan hori, ke ba, tio, bala, hostia, ni sinestut egon azon arte, romantiko, ke la hostia, ke ba, tio, ke ba. Maite zaitut, maite zaitut. Jo, begira, eske hoi bakizu gertatzen zaidan, karo, herri honetan nola oso zaila dan lesbiana izatea. Eta askok sexiliatu egin garen, hau da, kanpora joan gara, eta espainolekin enroiatu gara. Ni barnez. Espainolak oso errez esaten dute maite zaitut. Orduan horrein behar da muga bat. Orduan, ni lehenengo 6 hilabetetan ez dietuzten esaten. Jendeari orokorrean gustatzen zait esatea. Maite zaitut. Eta uste dut esan beharko genula askoz gehiagotan. Ja, hemendik egiten dut aldarrikapena, Esan behar dugu askotan maite zaitut. Baina ez zait gustatzen gehiegi esatea, zatikan azkenean hitz horiek esanahia galtzen dute. Eta orduan, esanahia galtzen duenean eta norbait esaten diozunean maite zaitut. Hola, esateagatik, iruditzen zait oso itxusia. Bistan da ez garela maite zaitut esan zaleak. Baina ez didazu eukatuko gauza bat. Guk ere intimitatean modu berezian deitzen diogu gure bikotekideari. Kosita hirugarrena, lehenengo amatxia, bigarrena, patxintxi. Ze politxa. Potroska, eta holako, erabiltzen txu, potroska, bat lagun batek potroska, potroskila. Atxetxo! Makia, olaztana edo... Ala hitzere bai. Txurritxu ere bat. Txirritxu edo potolita edo dana alakoa edo zera momentu horretan etortzen zaiena. Txantxa balin badago erditi, pitxurritxi. Apa, hola, zazen dek, pitxurritxi? Badakizue esaera berriak nola dion, ezta? Etxean uso, kalean arkakuso. Nola izendatzen dugu bikotekidea, berataz hizketan ari garanean? Sozio-sozia? Kontrario edo parienta? Batek nazka ematen nahi parienta da. Ezin deta kontatu, parienta.
Ni ez naiz sekula ezkontzalea izan, horretik ez naiz sekula ezkondu. Orduan, momentu batean iristen da nik ia 50 urte ditut. Eta orain esatea nire neskalaguna edo nire nobia edo pixkat xelebrea geratzen da. Nik erabili izan dut nire emaztea, jakinda ez dela emaztea teknikoki, ez? Esta que es la parienta sea la tuya, la parienta. Nire bikotekidea gustora egoten da hori haitu da, ez? Baitu, ematen du, emazte estatusa baduka dela, ez? Parienta, ematen du olako emakume zar bat, ez da ikistun gerribelda egin da, pitiek iaia zean, osea, ia gerriaino zeatuta olako, bakizu, amasatzeko rodillo horrekin atzetikan parienta. Osea, ez da, gorila bat balitz bezala, ez da, parienta, nik kriston azken bat egitzea horrek, eta asko erabiltzen da horre, Espainialdean da asko erabiltzen da. Diote markinako marmol beltza baino gogorragoa garela. Baina gutxien uste duzunean, zast, botatzen dugu piropoa. Piropo zaleak algara? Hombre, garai hontan Santo Tomasetan eres el talo de mi chistorra esaten dio. Ez hori broma da, hori ez dut inoiz erabili, baina iruditzen zait ikaragarria. Eres el talo de mi chistorra hori ez tezu bateako, eta hori normala, hori ez dut emaztea ere ez dut esaten baina. Piropo, para esas fechas señaladas iruditzen zait ezin jo behar. Esaidazu zure izena, eta olentzen hori eskatuko zaitut. Iakorretan askuban egon ginen oporretan egon zanolako mulato guapo bat, persegiduzkune ez da izan bat egunetan atzetik, baina egon ginen afaltzen eta berak esazten, ezke, tu eres una gordita con trampa, eta klaro, gu barreka, baina ezke, iruditu jaten hain gauze politia gordita con trampa, eta horregaz betiak horretan gordita con trampa. Nola esan Maite, zure katean soilik sentitzen naizela aske. Eta gero, patxintxi. On Jose Miel Barandiaranek soluzio magikorik ez badu, piropo askok bota beharko dizkio iraultzak Amaiurri. Epa, Jose Miel. Kabro badauket. Nere mutile, iraultza, asarra biten da. Etxen Isabel Pantoja jartzen balin baet. Aber, hauze diktadura klase da. Frankismotik hortako atea ginen oaina soportatzeko. Joder, ni euskaldunen naiz, bai. Baina aspiradora pasatzen etenen Isabel Pantoja jartzea gustatzat. Francisco Alegre. Bakizu zein dan? Torito bravo, no me lo mire de esa manera. Deja que adorne tu rizo negro con su montera. Buah, katxonda jartzen naiz horrekin. Barka, Jose Miel, bakite ziela zure horren itzeteko gaiek, baina bakizu hemen ustutzen detela barrena. Beak nik Benito Lertxundi haitzea nahi do. Eun oson Benito Lertxundi, eta nik zen aizu esatea, nahi etzat gustatzen Benito Lertxundi. Horretik beha euskaldunago alda. Eta nik ez diot berdin jentzen aspiradoran mangoi Benito Lertxundikin o Isabel Pantojakin, ez da iguala. Joder. Eta gaina beha ez da bate originala. Ez, lehorra da tipoa, nire nobioa. Asko jotare maiti edo txiki deitzen dit. Beda, nik pareja espainolak euki ditut, Eta danak ziren iraultza baino askoz originalagok. 1000 modu ezberdin eta ditu jate. Kari, Rubi, Potorrito, Txotxito, Levinsky, Txupito, Meji, Almeji, danak beha baino originalagok. Bueno, azpeitiko nobi bat eukin un behin, bastante originala. Xoxote deitzen ziten. Bakizu zatio? De Txotxo Morenote, hue bai. Joder, Jose Miel, ni benetako euskaldunean naiz esan egie. Piropoetan abilak ez bazarete, debaldeko aholku bat nahi alduzue. Apuntatu bikote harremanaren urte mugadata kopetan. Euskaldun nonari etzaio egun hori azten, ez da? Ez. Horrekin nahiko romantikona naiz. Bai, ez naiz bat ere fina horretan. Urte betetze egunarekin ez, baina, badira hor beste data batzuk, igual, azturan geratu diranak, eta behar bada gogoan eduki beharko nituzkenak, eta ez naiz bate detaile zalea. Bai, normalena da, ez da. Hanen pasa eso, astuti normalena da, bai. Bai, horrekin problema ditu. Zorionez, Mirenek emazteak ere arazoa ditu. Bai, astu naiz, eta egon naiz beste aldean. Nei ez zaita astu eta besteari bai, orduan kriston kabre hartzen duzu, baina gero zuri hasten zaizunean, ez da ezer, bietan egon naiz. Ba, ez dira, egun horiek ez dira importantiak, eta, ke ba. Bai, Josebe, baina harriman hasiera batzuk nekez ahaztu litezke. Bikote lagunarekin herrian lehenengoz deklaratu ginenean bertso saio batea, baina aurretik herrian bazebilen da mundu guztia ezekin, baina ez ginen hau sartzen eta iraileko Andre Mari bigarrenean Oibar
izeneko ermita batean, gizaburun egiten den jaian, lopategik eta biok eta zanio lopategik. Bueno, hementxe deklaratu behar dugu, eta herri guztia badaki, baina jendeak itxaroten du zerbait esan dezagun, eta plana eginda genduen, antxe ofizializatuko genuela, eta saio batean, da eskatu nion, da oso ondo respetatu zuen, da kontuz edo zer ez esan, hemen dana daude, eta ondo egin behar du. Datea ez zaigun, dotor, orduan, data hori izaterako, ez zait astuko. Eskondu ginen bezpera ere, ez zait astuko, San Pedro bezpera izan zen, Urkiolan eta bara. Baina bestelako datetan naiz gehiagie. Baina Andreak ematen ditu kontu horiek eta alde horretatik balasai. Halako egun seinalatuek detaile polit bat merezi dute. Eta Euskaldunak badaki urtemugarako opari bereziak egiten. Katana bat. Katana bat, samuraien espata bat. Eta gero jostailu sexualak, noski. Bueno, hor estuasuna pasatzen du detailista ez danak, ez? Eta bezperan, bazetorrek eguna. Eta bueno, norbera ni sasoi batean eskuaxzalea banintzen da, asko ibiltzen nintzen, eta orduan eskuaxaraketa bat. Sekula ibili gabekoari, eta hau nolatan da, hasi berko genuke nik uste. Hasi berko genuke, bueno, kirola hoiten oso mesedekoa izango ez du, eta aurrun raketa nahiko ona ez du, eta jungo gea. Sekulaz genuen partidu bakar bat dira ere jokatu. Estatistikek diote, konparazioan, bikote euskaldunak besteak baino zoriontsuagoak direla. Egia alda hori? Bai. Bakizu zatikan, hemen negun hotza egiten dolako eta elkarren ondoan asko behar delako. Orduan oso asko arrimatzen gara eta hori da. Ja, zutondok ja ez da honez gaur eguneko etxetan, bai. Erasmuseko kontukin launek eta asko haidie viajatzen da zea, eta inorrez da etortzen festa honditan ibilita. Kasi etortzeoko gokin da dena ibiltze oteie. Gusta Euskaldun edekogulo lan ohitura bat pentsetako gu diferentie garela, ez da? Gu berbakoa gara beste paino, gu fidelagoa, gu zorizuntzua gara, gu kultua gara. Gu gara bestien modukoak eta gure maitasunek munduko maitasun guztizen modukoak dire hasi egiten die eta amaitu egiten die. Bere miseri guztizekin da, ez deko bueltarik. Maitasuna ez da beraz labe garaietan fabrikatzen den zerbait. Euskaldunok ordea, ez aldugu bikoteko sua mantentzeko sekreturik? Sekretua balitz, ez litzake oso justua, ez da norbaitek baldin badaki, esan inbarruke, deno mesederako. Ez litzake sekretua izan biharko. Zoriontsu izateko kontra ezin. Ni beti izatek. Gauza ondo ziztek kontra inarte. Bai izatezun bitartian, gauzak oso ondo ziztek. Ja, kontra egiten danean, hau zatik, hau gola, hau nik ez, jazta. Jazta, iskamila, istilua. Komunikazioa baldin badago, gauzak elkarri kontatzen badizkiogu elkarri eta errespetua baldin badago eta elkarri maitetzen baldin badiogu, ongi jun beharko litzateke, printzipioz. Maitasuna, errespetua eta komunitatea. Hori da sekretua, hori da nire ikasleak esateaten bezala, ikasleak etortzen zezkitanean. Nahi dut, fandango bat, entzun, eta mundu guztia dantzan jarriko duen bat. Ez? Orduan esate diot, dakizune saiazu zenike jakin nahi dut. Orduan nik uste tontan ere dela sekretua, jakingo bagenu denok. Ea oera joan aurretik, YouTubeen ezer interesgarririk topatzen dugun, honi buruz. A ber. Aurrekoan kaletik nindoala entzunion iluminatu bati. Eske, bikotaren rollo guzti hori ja gainitua dago, ez? Osea, orain gehiago eramaten da, ez dakit, hirukoak, taldeak, kolektiboak, eta bar. Ez? A ber. Ederki konfunituta zaudete. Euskal Herrian bikotea osasuntsua ez. Aurrerago, Felix Zubiaren konsultatik pasa balitz bezala dago. Euskal Herrian, harri bat altxa eta bikote bat azaltzen da. Arkaitz bat altxa eta beste bikote bat. Abarkaleko bat altxa eta aurrena ostaraka faltsuak daude. Baina ostarakaren azpian beste bikote bat dago. Bikotea bakarrik daude hemen. Baina zein da bikote bereziena? Jose Mari Iriondo eta Ainhoa Goikoetxea? Iturriaga eta Elortza? Eusebio eta Hortentxi? Goenaga eta Semper? Pantxoa eta Peio, por cierto, zein da zein? Nik ezakit? Kike Amonarriz eta Ilazki Serrano, Unanue eta Elkoro? Ez!
Euskal Herrian bikote bereziena osatzen dute Xabier Usabiagak eta Txomin Perurenak. Bai, badakit adin tarte handia dagoela, baina txirrindularitza zaletasunaz aparte, hor badago beste zerbait. Pentsa, hizkuntz desberdinak hitz egin arren, elkar ulertzen dute. Hori da benetako maitasuna eta ez Arzaiusek Garaiko etxeari diona. En fin, asko dakizuela uste dezue, baina txurruk imperio bizantinoaren gainbera baino gutxiago dakizue. Ale, segi ardiak bezala elkarri ipurdiak zupatzen. Horixe egiten duzue ondoen, ezta? Agur. Beno, argi geratu da Euskaldunok nolakoa garen bikotean, ezta? Hori nik uste dut ez dakit inor. Euskaldunok lehen pausoa ematerakoan, ez gara beste batzuk bezain abilak. Abilak ez, baldarrak eta australopitekus utxak. Ordu txikitan hasten gara izan. Gustuko dugunaren gana hurbildu eta... Eta kaka, lehen musuak zer izaten dira ba? Desastre utxa? Beno, baina lehen musu hori ez dugu inoiz azten. Politxena, bai. Euskaldunok aldian behin kalabazaren bat edo beste jasotzen dugu. Aldian behin, RH-an erantzita daramatzaku gizona. Hala ere, ze polita den hasierako maite minori. Horrek irauten du, elgorriak irauten duen adina gutxi gora bera. Elorriak adina? Ha! Gutxiago! Kojinak aurpegian astintzen hasten zaizkizun arte. Zer da hori? Euskaldunok gure erara, baina erromantikoa gara. Ai, oso erromantikoa da bikoteko urtemugaz ahaztea. Maite zaitut esatea pixka bat kostatzen zaigu. Espainolak oso errez esaten dute maite zaitut. Baina izue, maitasunagatik edo zer egingo luke Euskaldun batek. Gu Las Vegasen ezkondu beha. Elvis batek ezkondu baitu Las Vegasen. Ez gara perfektuak. Izango ez ditugu bak gure akatsak. Inutila bagara, Baina ze, Kristo, nork egingo du barre gure akatzez guk baino hobeto? Es la hostia, eres la hostia. Hauek denak Euskaldunak dira. Eta zu?